Eurretiz ez be, Grediagako ekintzetan da parte hartuten nengoan, hemen gara izan landaran azokak izanien, txakurre konkursuetan eta bebai, eta ez elkarteko zere moduen, baina laguntzeko, horretarako Eurretiz ez be parte hartuten nuen. Eta, beti kultura eta loko gauzak, beti herriko movimentu eta horretan beti guztau, gaztetatik guztau. Eta Anton Mari aldekoa, etorri zaten, ez daten, Grediagan sartu biok, Grediagan zerien, ze Julian da zertute jazek, eta hemen movimentu bat zertu bizo gauta. Egingo egunke eta lagunduko egunke eta zerien, garaiko representante moduen zerien, nolan hazen nitzuan, 78 zen, Grediagan sartu nitzuan. Zeren ostien, Franco hilostien, partido politikoe, sindikatue, ez dakizet, eta Grediaga babes moduen, egon zan orduen ente bat, Espainian, uste joan, lehenengotatikoe, mankomunitatea sortu zen, lehenengo mankomunitatea izen zen moduen durango aldien, lehenengotatiko ente kulturale zeren bate izen zela Frankon denboran funtzioneten abena, eta hori babes toki izen zela, eta orduen hor partiduek eta zertu ziren bizitzen hasi ziren, bakotxa beren aldardizek toko jabezen. Eta Grediaga, kultur lanetako zerien, jente gitxi gerditu zen. Nik, adibidez, txakurren konkurso Euskal Herriko antitxakurren txapelketa lehenengo lana esaten dana irailean egin abena zuan atxondon egin genioan aspen, egin genioan ganera, eta horre laguntzako geukanen laguntza zuan zeren partetik, Jose Ignacio Alberdi, eta, Valentin Lasuenek eta be, politikan dezartute jaua zen, baina guretzako baike moduen laguntzak eta beren zerak eukin ginoan, babesa eukin ginoan, eta gero Lizundia eta be, aunque itxike edo zerien, baina eskatu behitzete zerak babesa eskatzen gintzen horreri, eta horretarako preste gote zuen zen laguntzen. Gero buru erakusteko 10 lagun, 15, baina lanerako jente bitxi. Sabin Goikolea jauan presidente, eta Anton Marialdeko abide presidente, ni idazkari, eta gero salteta zerien, saltet iruzain, Askorbe, voluntarizo moduen. Eta gero, Eskarne aromak eta be pixkate hor taldien lehenengotako talde horretan laguntzeko egoten zoaz.